Getxoko bosgarren loteria administrazio honetan saldu dute txartel sariduna. Lehen kategoriako irabazle bakarra izan du, hortaz gaurtik aintzinera pertsona batek ez dakigu nork, kasik 10 milioi euro gehiago ditu sakelean, ez da diru kopuru hori, hauntzaren gauerdiko ez dula. Jo, ez lako sorte ona. Ba, suposatzen dut egongo da enuna nume esaten dana. Hori betokako baten, ba, ondo, gongo esan. Be, 10 gizion entzako beto. Asko alegreten, az? Gazte izela, osasunaz, gogonez, ba, ni baino egotu behar modala. Gustatuko iatan bere lekuan egotia. Neuri gustako txikide tokati. Gazte izela de puta madre. Diru larri. Gotzeko. Bai, enek izin zeren gona eguen hain beste dirukin. Zer dakizu pertsona horri buruz? Bueno, sobre la persona no sabemos nada. Sabemos sobre el boleto, que es un boleto de 2 apuestas automáticas que cuesta 3 euros y a cambio va a recibir casi 10 millones de euros. Y es uno de los premios más importantes que se han dado últimamente en Bizkaia porque ha venido el delegado de loterías en persona a felicitarnos. Y ojalá que repartamos muchos más. Nork ez du amestu nozpait loteria tokatzearekin? Deno ditugu, fantasiak eta ametsak diru unitz izan ezkero egunen batian gustura beteko genituzkenak. Eta zuk, Getxoko pertsona honen zorte izan eta gaur bertan 10 milioi euro tokatuko balitza izkizu, zer egin entzenuke? Momentu zuru eta bau. Txe bat epini politxo edo. Tripal sol, egun guztixige. Zer lehen egotak gaztau viajetan da jaten. 10 milioi eurorekin basiurazki bihar bertan lana utzi eta horti ditudan kainoiak endu. Arre partiden honak, nebarra barrenakin. Badeke, nun nemon nire artekoen artean banandu. Iget argire joan iguen, lekabue la puta. Iargeri buelta eman. Da buelta mon nara izeri. Puramente bidaien bat, erolako sosar. Iebete ba Ameriketan, beste iebete ba Japonen, daolan. Munduari buelta. Munduari buelta. Loteria tokatzeko jokatu egin behar da. Euskaldunok badugo iturarik horretara joku zalea gara loteria kontuetan? Gabonetan gehiago, beha, holan hien, bebai, aztien, bebai, ba, primitiba, bebai, euromilioi ez behar danetara. Euromilioi eta kinieli, eh? Egin dut beha, txatetokotan. Iniztu kaiatzu? Ez, sekule betxatetoko. Ez loterizarik, ez primitibarik, ez inungo zerik ez eta joa. Hordo maitasunan abila izango zara zu, ez? Maitasunen defenditanok. Asier, ez dakitzer egin entzen duken zuk loteria tokatu ezkero, baina ni seguraski eninduk ez du behar lanean ikusiko gaur sakelean 10 milioi euro sartuko banitu. Hori bai, bidaliko nizuke postala Seitzel uartetatik. Getxotik, Joseba Olagarai, Euskal Herria zuzenean.